Berrogeita hamazazpi koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean Ermitagaina eta Azpilagaina auzoan erregistratu dira zenbait kasu. Osasun departamentua martxoan hasiko da 80 urtetik gorako pertsonei txertoa jartzen eta telefonoz zuzenean hitzordua emanen zaie. Nafarroako ostalaritzaren barnealdea zabalduko du datorren 26tik aurrera eta arlo pribatuan bi familia unitate elkartzeko aukera izanen da. Gobernuak ostalaritzarako, jatetxetarako eta turismorako 18 milioi eurora iris daiteken laguntza plan berri bat jarri du martxan. Zuteak Nafarroan, Gipuzko eta Lapurdi artean 1800 hektarea erre ditu asteburuan. Pablo Haselen askatasuna eskatu dute Iruñan. Nafarroako proiektua intzindari bat jarri du abian estatu mailan legek landa ikuspegia txerta dezaten. Nafarroko gobernuak sexu abusuak adingabei Eliza Katolikoan liburua argitaratu du. Iruñako udalak Iruña zaharreko kontuak liburua argitaratu du, Juan Jose Martinena, historialariak Iruñari buruz idatzi duen laugarren artikulu sorta. Datorren astean hasiko da Irri Ziklo udalak eta Nafarroko Antzerki Eskola urtero lankidetzan antolatzen duten formatu txikiko euskarazko antzerki zikloa. Albiste ona da azken COVID positiboen kopurua 100tik bera mantentzen ari dela. Aldiz berri txarra da positibotasun tasa 105 bitara igo dela. Igandean Nafarroan 181 PCR eta antigeno frogak egin eta 57 pertsonak positibo eman dute. Zehazki 105 biak. Duela 15 egun astelenean 80 kasu zeuden eta oberagoaz. Azken egunean kasu gehien detektatu dira Ermitagaina eta Azpilagainan 4 positiborekin. Jarraia, 3 kasurekin Sarriguren, Zuasti, San Jorge, Iturrama, Donestebe eta Urdiain. Aipatu ere azken 24 ordutan, 29 ikasli konfinamenduan sartu direla Nafarroan, hoiekin jada 529 dira beraien etxetan bakartuta dauden ikasleak. 18 ikastetxe pribatu eta publikoetako 26 bizikidetza gela egonkor daude konfinamenduan, guztien artean 0,74. Azkenik aipatu eskubide sozialetako departamentoak adierazi duenez, adinekoen egoitzetan pandemiaren eraginak beheranzko tendentzian jarraitzen du. Otsailaren 12an 48 kasu aktibo zeuden, otsailak 19an 29. Eta azken egunetan ez da kasu berririk antzeman. Respecto al segundo gran eje en la estrategia del COVID, el de las vacunas, el de la vacunación, quiero comentarles que se van cumpliendo hitos y fases en este proceso. Martxo hilabetean hasiko dira 80 urtetik gorakoak txertatzen. Bi fase edukiko ditu biztanleria orokorraren txertatzeak. Lehenengo erran bezala martxoan abiatuko dute, 80 urtetik gorakoak izanen dira txertoa jasotzen lehenbizikoak. Iruña eta Iruñerriko 80 urtetik gorakoekin hasiko dira eta ondoren landa eremura zabalduko dute txertatze kanpaina. Telefono dei bat jasoko dute txertoa jaso behar duten pertsonek eta haien familiek osasun bidetik eta orduan jakinaraziko zaien noiz eta non jarriko zaien txertoa. Osasun etxean izanen dela aurreratu du osasun konseilariak eta eguneroko arreta ez kaltetzeko zerbitzua indartuko dute. Bigarren fasea apirilean hasiko da, 79 urtetik beherakoen txanda izanen da apiriletik aurrera, adinka, zaharrenetatik hasi eta aurrera gaineraino iritsi arte faseka eginen da txertatzea. 60 urte artekoak izanen dira lehenbizikoak eta ondoren, adinaz gain herritarren gaixotasunak ere hartuko dituzte kontuan lehentasunak ezartzeko. Fase honetan herritarrak izanen dira hitzordua eskatu beharko dutenak online edo telefono bidez. Bitartean martxan jarraitzen dute orain arte hasitako txertatzek. Aste honetan hasiko dira Iruñerriko mendekotasun handiko pertsonak txertatzen eta datorrenean edo urrengoan hezkuntza komunitateko profesionalak deitzen hasiko dira.
26 de febrero, del viernes 26 de febrero, pasaríamos a nivel 3 alto en todo lo que tiene que ver con las medidas correspondientes. Nafarroko gobernuak koronavirusaren zabaltzea gerarazteko neurrietariko batzuk altxatuko ditu, helduden otsailaren 26tik aurrera, hoien artean ostalaritzako barnealdiaren itxiera, barnean 130eko edukiera baimenduko da. Arlo pribatuko bileretan ezarritako mugei dagokionez bi familia unitate elkartzeko aukera izaren da gehienez ere 6kide. Laugarren maila oso altua izatetik hirugarren maila handia izatera jaitsi ondotik hartu dute erabakia. Horri esker, oro har, Nafarroko gobernuaren ibilbide horrian fase honetarako aurrikusitako edukiera eta neurriak aplikatu ahal izanen dira. Hala ere, merkataritzari, kulturari, aisialdiari, kirolei eta abarrei buruzko xehetasunak datozen egunetan zehaztuko dira. Sektore desberdinekin egingo diren bileren ondoren eta dagokion araudian. Neurri berriak martxoren 11 arte egonen dira indarrean eta egoera epidemiologikoaren eta sanitarioaren arabera luzatu edo aldatu ahal izango dira. Ostalaritzari dagokionez, taberna berexiaren, kafe ikuskizunaren, tabernen, kafetegien eta jatetxen lizentzia duten establezimenduen barruan konsumitu daiteke, baimendutako gehieneko edukiaren 130eko edukierarekin. Konsumoa mailan eserita egingo da beti ere, eta 2 metroko distantzia errespetatu beharko da. 4 personatik gorakoa izan gabe. Salbuespen gisa 6 persona izan ahalko dira, mailen edo mailen talden neurriak metro terdiko personen arteko distantzia bermatzea ahalbidetzen dutenean. Bezeroek barrak erabilial izango dituzte edaria eskatzeko eta jasotzeko. Bestalde, terrazeke 100ean edukiera izaten jarraituko dute. Eremu pribatuko bilerei dagokionez, gehienez 6 persona elkartu daitezke bi bizikidetza taldetako kideak izanik. Murrizketen, malgutasun partziala eta mailakatua epidemiologikoa eta osasun adierazleen bilakaera onaren ondorioa da eta horri esker, Nafarroa arrisku oso altu izatetik arrisku handia izatera igaro da. Hain zuzen ere, 1.000 biztanleko 214 kasu daude foru erkidegoan 14 egunera eta 75 kasu azken 7 egunetan. Osasun ministerioak argitaratu zituen azken datuen arabera. Gainera komeni da gogoraztea, Nafarroak zenbait jardunaldi kateatu dituela 105%tik beherako positibotasun tasekin eta joera adierazle positiboekin. Ospitaleko okupazioak ere egonkor jarraitzen du, 89 paziente daude lantegian eta 23 zainketa intensiboko unitatean. Zifra horiek oraindik nabarmenak dira, baina txikiagoak aurreko astekin alderatuta. Etorkizuneko arau erregulazioaren oinarri den egoera hori, gaur egun gaingiroki aurreratuta dagoena posible izan da osasun sailak nabarmendu nahi duen Nafarroko herritar guztien alegin kolektibo handiari esker. En principio vigentes. Nafarroko gobernuak 18 milioi eurora handitu ditu ostalaritza sektorearentzat aurreikusitako diru laguntzak. Establezimenduen itxierak eta pandemiaren harira, agindutako murrizketak sektoreari sortu dizkien kalteak konpentsatzeko. Mikel Irujo Garapen Ekonomikoko kontseilariak eta Elma Sainz Ekonomia eta Ogasun kontseilariak azaldu dutenez, asteazken honetan gobernu kontseiluan onartuko dira laguntzen handitzea. Gainera, diru laguntza bakoitzaren muga hirukoiztu eginen dute, abenduan emandako laguntzekin alderatuz gero. Horrela, kaltetuek kobratu ahal izanen duten laguntzaren gehienezko kopurua 25.000 eurotik 75.000 eurora pasako da. Bide nabar, kolektibo gehiago sartuko dituzte laguntzetan. Ostalaritza turismoko apartamentu, landetxe eta jarduera enpresak modulutan daudenak, bai eta enpresa sortu berriak ere. Jakitera eman dutenez, laguntzak martxoan edo apirilean kobratuko dira. Mikel Irujo kontseilariak adierazi duenez, laguntzak eskatzeko prozedura azkar tramitatzeko izanen litzateke dokumentaziorik aurkeztu gabe modu erabat telematikoan eta banakako ebaluazioarekin.
Goizeko ordu batak laurden gutxitan amaitutzat eman da Bera eta Lesakako mendietako sutea. Larun bataz geroztik egon dira suhiltzaileak eta gainerakoak itzaltzen eta batez ere atzo arratsaldeko zazpiretatik eman den eguraldi aldaketak, hau da iparreko haizea, euria eta temperaturaren jaitsierak lagundu du batez ere sutea erabat itzaltzen. Gaur ari dira aztertzen kaltetutako lurra eta hasierako balorazio baten arabera, 1.800 hektarea kiskali dira, erdian Nafarroko lurreremuetan, gainerakoa Gipuzkoa eta Iparraldean. Ingurumen saileko teknikariak zuhaitzak zenbateraino kaltetu diren neurtzen ari dira. Larun batean zegoen haizeak azkar eta abiadura handiz edatzen zuen sutea eta baliteke, oneri esker enborren kanpoko azala soilik erretegotea. Hal ere guzti hau balorazio sakonaren ondotik jakinen da. Baztan aldean ere hainbat sute izan dira asteburu osoan, Oteixon, Bertizaldean, Gorramendin, Alkurruntzeko beko aldean. Hain zuzen ere, azken egunotako suteak Arizkun aldean erre dituen, mendiko bordak eta eremu kiskaliak erakusten dizkigu Álvaro Soulek airetik dronekin hartutako irudiak. Pablo Hasél raperoaren askatasuna aldarrikatzeko protestak egin dira Euskal Herriko hainbat herrietan. Manifestazio gehienetan ez da istilurik izan, aldiz Iruñan, Espainiako poliziak manifestarien aurka kargatu du. Espainiako poliziak jakitera eman duenez, manifestari batzuk poliziak iraintzen hasi dira eta objektuak jaurti dituzte ondoren polizia manifestariei oldartu zaie. Zabor edukiontziren bat zu eman diote manifestariek. Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzak azaldu duenez, 800 pertsona inguruko hartu dute parte Iruñako manifestazioan. Gazte koordinadora sozialista deituta Pablo Hasél askatu lelopean. Kale nagusia, Udaletxe plaza, Estafeta, Amaia, Orreaga eta Carlos Hirugarrena, Noblaren etorbidetik ibilbidea egin dute protestan Sarasate pasealekuan bukatzeko. Hemen manifestari batzuk poliziari botilak eta harriak botatzen hasi dira eta urduan polizien kargak hasi dira. Ondoren manifestariak San Nicolás kaletik sartu dira San Francisco plazara arte. Zenbait edukionzi gurutzatu dituzte bertan eta su eman diete. Consiste este, aunque tiene que consistir este mecanismo rural de garantía. Nafarroko gobernuak bermeko estatuan aintzindaria den landa mekanismo izeneko proiektua jarri du abian. Egungo legedia identifikatu eta bertan aldaketa proposatzeko landa eremuen garapena bultza dezaten. Helburu horrekin 100 pertsonako, 50 emakumeko eta 50 gizoneko talde bat sortu da mugikortasun, etxe bizitza, teknologia, udalgintza, ingurumena edo fiskalitatea bezalako esparruetan adituak diren elueko ekintzailetza eta berrikuntzako ekosistemak deituta. Urte honetan zehar etorkizuneko legetarako alternatibak planteatuko dituztenak. Bernardo Ziriza Lurralde Koexioko konseilaria lantaldearen eraketan izan da. Jesus Maria Rodríguez toki administrazioko eta despopulazioko zuzendari nagusiak, Luis Campos gizarte realitatearen behatokiko zuzendariak eta Joaquin alkalde eluekoko zuzendariak parte hartu duten saioan. Ekimen honek gainera Espainiako udalerrien eta probintzien federazioaren laguntza du.
Bileraren ondotik prentzaurrekoan Rodriguezek azpimarratu duenez, iritik egiten dira legeak, baina lurralde osorako egin behar dira. Horrela bakarrik lortuko dugu Nafarroa orekatu, harmoniatsu eta iraunkor bat eraikitzea, non herritar guztien aukera berdintasuna bermatuko den, bizitzeko aukeratu duten lekua edozein izan da ere. Landa ikuspegia kontuan hartzen ez duen legediak erronka demografikoaren inguruan egiten den edozein politikarekin talka egin dezake gaineratu du. Bestalde, Eluekoren zuzendariak proiektua bultzatu eta koordinatu duen erakundea adierazi duenez, saihestu egin behar da legeria txar batek gure herrien etorkizuna blokeatzea, azten ez uztea edo kasurik txarrenean haiekin amaitzea. Kasu honetan, legeak guztiantzat berdinak ez izatea justizia lurralde eta gizarte koexioa eta aurrerapena dira. G100 izeneko 15 arlo estrategikotan banatuko da, udalgintza eta gobernantza, Europako legedia, fiskalitatea, kontratazio publikoa, enplegagarritasuna eta ekintzailetza, hezkuntza eta kultura, mugikortasuna eta garraioa, zahartzea eta osasuna, hirigintza eta etxe bizitza, ingurumena eta energia, nekazaritza, abeltzaintza eta basogintza ekonomia, teknologia eta konektibitatea, merkataritza eta turismoa, komunikazioa, ekonomi berriak eta gizarte berrikuntza. Prozesua urte honetan zehar gauzatuko da. Lehenengo etapan, otsaila eta ekaina bitartean, gaikako taldek landagarapenean eragina duten eta edo mugatzen duten politikak eta arauak bildu eta berrikusiko dituzte. Ondoren osoko bilkura egingo da, arlo bakoitzeko diagnostikoak bateratzeko. Bigarren seilekoan, taldek egindako diagnostikoaren alternatibak proposatuko dituzte eta urte bukaeran emaitza jendaurrean aurkeztuko dituzte. Se distribuye también en 15 áreas de trabajo que girarán en torno al comercio y turismo, a la comunicación, a la contratación pública, a la economía agropecuaria y forestal. El libro es motivo de orgullo porque por primera vez se trata de una forma sistemática y articulada. Nafarroko gobernuak argitalpen zerbitzuaren bidez, zein migrazio politiketako eta justiziako departamentuaren koordinaziopean, sexu abusuak adingabei Eliza Katolikoan liburua argitaratu berri du. Eduardo Santos konseilariak Mikel Lizarraga, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakasleak eta Jesus Zudaire, Nafarroko Abusuen Biktimen Elkarteko presidenteak, prentzaurreko batean aurkeztu dute lan hau. Estatuan aintzindaria den argitalpenak iazko otsailaren 14an Iruñan erlijio zentroak eta pederastia. Nafarroatik egia, justizia eta ordaina lortzeko bidean izenburupean ospatutako jardunaldian jasotako eduki, ikerketa eta testigantza ugari barne hartzen ditu. Migrazio politiketako eta justiziako konseilariak adierazi du prentzaurreko batean, administrazioko obligazio duela persona biktimak eta are gehiago haurtzaroa bezalako hauskortasun mailako egoera batean izan zirenak babesteko. Bere esanetan, Nafarroak liburu honekin eta barne hartzen dituen jardunaldiekin, harriko eskor garrantzitsu bat dakarkigu egia, justizia eta ordainaren bilaketa horretan. Eta Nafarroko Elizari eskatu dio, ekintza horiek errepikatzen ez direla bermatzeko, parte hartu eta ikerketarekin bat egiteko. Santos konseilariak gogorazi du Madrilgo artzapezpikutzak bere erreparatu proiektuaren bidez aste honetan bertan jendaurrean onartu dituela ingabei eginiko 8 abusu eta helduei eginiko 10. Jarrera ausarta baina Vatikanoko kupulak Elizari eskatu dionarekin guztiz bat datorrena eta aldiz Espainian orokorrean gauzatzen ari ez dena. Apezpiku konferentziaren eta diozesi gehienen ageriko erresistentziagatik. Eduardo Santosek beste behin ere gonbidapena luzatu dio Iruñeko artzapezpikutzari salaketa eta ikerketa mekanismo errealak martxan jartzeko, eta Nafarroak Elizaren kupulatik gobernu honek eskainitako laguntza ez onartu eta deus eginez izana deitoratu du.
Bestalde, Mikel Lizarraga, Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikertzaileak azpimarratu du jardunaldiek egin zuten bezala liburuak barne hartzen duela disziplina anitzeko ikuspegi bat, hiru alderdiren implikazioarekin, akademia, biktimak eta erakunde publikoak. Lizarragarentzat jardunaldiek inflexio puntu bat markatuz utzune bat bete zuten ikerketari eta biktimen errekonozimenduari dagokionez. Entre todos seguiremos trabajando para que nuestras denuncias no prescriban en el tiempo y que en nuestra sociedad la pederastia, los abusos físicos y psicológicos sean erradicados definitivamente. Iritsi da liburu dendetara Iruña zarreko kontuak, Iruñari buruzko historio txikiak biltzen dituen liburu berria. Juan José Martínez Arruiz egilaren eta Iruñeko udalaren arteko elkarlanaren emaitza da. Hauxe divulgazio bilduma baten laugarren liburukia da eta aurreko hirure bezala, hiriko eta haren elementuetako alderdi ezagunak eta ezain ezagunak biltzen ditu fideltasunez eta zorroztasunez, historiaz bezain batean eta hizkera erraxa eta hurbila erabilita. Ikerketa lanaren ondorioz liburuak datu ez ezagun batzuk ematen ditu, hala nola begiratokiko gurutzea egon badela edo Santo Domingo kalearen datazio zehatza bestea besteen. Aurkeztu dute liburua udaletxean Maria García Barberena, kultura eta berdintasuneko zinegotzia ordezkariak eta Juan José Martínezena historiolari eta Nafarroko Errege Artxibo Nagusiko zuzendari ohiak. Hiriko historia herritarri helarazteko udalaren apustu dibulgatzailez gain liburuak udala ondaria ikusarazi nahi du, Iruñeko udala artxiboaren funtsak balioetxita. Liburuan agertzen diren argazkitatik 185 Iruñerako fototekaren parte dira. Liburuki honek 75 prentsa artikulu biltzen ditu eta azken hamarkadan idatzi diren arren askoz ere haragoko bidaia egiten dute. Izan ere 15. mendetik gerra osteko Iruñara bitarte hartzen dute errege orden aldia edo Napoleonen okupazioa barne hartuta. Egileak hiriko elementuei buruzko berariazko artikuluak ere aurkeztu ditu, hala nola hiriko harresienak edo errotenak edo zenbait kapitulu elkartei buruz aintzinako gremioak kasu. Liburuki honek bigarren zabalgunea eraikizeneko mendaurrenaren kariaz, iaz bete zen azken kapitulu bat eskaini dio hiriko gune zentral horri. Bere arkitektoei garapen fasei eta eraikin nagusiei. Iruñako udalak liburu honen 1500 ale argitaratu ditu gaztelaniaz eta 700 euskaraz. Iruña zaharreko kontuak, zein gaur jarriko da salgai 12 euroan. Diseinua aintzineko liburuekin aurkezpen tipografikoa eta marketazio jarraibidekin bat egiten da. Los antiguos gremios, los antiguos molinos de la ciudad, la construcción del segundo ensanche, este tipo de cosas. Bost umore antzeslan euskaraz, hori da Irriziklo 2021ko eskaintza antzerki programazio finkatua, Iruñeko udalaren eta Nafarroko antzerki eskolaren eskutik. Otsailaren 24tik martxoaren 24ra Nafarroko Antzerki Eskolaren San Agustin kaleko instalazioetan asteazkenero formatu txikiko emanaldiak izanen dira. Funtsezko zenbait gai jorratuko dira klabe kritikoan, ala nola amatasuna, sexua, familia, galtzaile sentitzen den heldu gazten belaunaldi baten etxipena eta ibilbide profesional baten gainbehera. Gidoi originalak edo egokitzapena dira eta batez ere barrea eragin nahi dute, baina analisi latz batetik abiatuta. Emanaldi guztiak 7tan izanen dira eta edukiera segurtasun tarte eta barrei buruz indarrean diren neurriak beteko dira. Emanaldiatan ikusleek maskara jantzi beharko dute, sarera jada salgai daude Nafarroko Antzerki Eskolan, txarteldegian eta ubebikoitza laeskueladeteatro.com webgunean, 4 euroan emanaldi bakoitzeko. Ziklo osorako abonamendu erosteko aukera ere egonen da 15 euroan. Irriziklo otsailaren 24an asteazkenarekin abiatuko da Mirari Martiarena eta Idoia Torregarairen luze edo motz lanarekin. Ideia truke batean emakumeen gaiak izanen dituzte izpide alegia nola jorratzen dituen gizarteak bizitzaren zenbaitune, ala nola, hilekoa,
eta menopausia edo ligatzeko teknikarik onenak eta okerrenak, eta jakina sexuaz ere hitz eginen dute. Gainerako lau emanaldiak martxoko asteazkenetan izanen dira. Martxoren 3an tartean teatrok Ez Dok Ero taularatuko du bi komikoren historia, urte luzeko arrakastaren ondoren agertokiak guztiari aurre egin behar diotenak. Ez daude ados haien artean, baina azkenean antzerki ibiltaria egitea erabaki dute herri-zerri katramilaz beteriko historioan. Haizearen horrazia pena! Gora! Arte! Moderno! Ostia da pasma! Enbiela, tiro egingo dugu! Martxoren 10an asteazkenarekin Pez Limbo konpainiak Koxkak lana taularatuko du, gidoi poliedriko du, 3 obra txikiz osatua eta bakoitzean ezoikoak eta aldiberean komikoak diren 3 egoera jorratzen dira. Martxoko 2. 15. Mexiko agertoki duen poesia bakarrizketa batekin hasiko da, 25 utz. Martxoren 17. Asteazkenarekin antzestuko da, Esti Curiel aktorearen eskutik. Formatu txikiko euskarazko antzeslanen zikloria maiera emateko martxoren 24an Nafarroko Antzerki Eskolan Los Ers galtzaileak egonen da ikusgai. Martin Agirrek itzuri du Marta Butxakaren gidoia eta Begoña Bilbao izanen da zuzendaria.